¿Te pones aquí o como...? Bueno, arratsaldeon guztioi, ongi etorri, gutun zuriko saio berri batera. Kasu honetan, Mamuak liburuan, itzulpena pentsatzen izeneko mahaingurua daukagu hemen. Eta, lehenik eta behin eskerrak etortzeagatik, baina batez ere eskerrak Koronabarrori, Marian Otxoa Deriberi eta Javier Calvori gonbidapena onartzeagatik, 3 itzultzaile haundi ditugu hemen, eta plazer bada, gero komentatuko duen bezala, normalean ez da erraza izaten itzultzaileei entzutea, askotan itzultzaileak fokoetatik aparte ibiltzen dira, eta gaurkoan privilegioa daukagu beraiekin hitz egiteko. Lehen aipatu dut titulua, Mamuak liburuan izena du, eta oinarria du Javierrek argitaratu zuen 2016an 6 barral argitaletxearekin El fantasma en el libro izeneko liburua, itzulpengintzaren inguruko liburua da, itzulpengintzaren inguruan hausnartzen duena, benetan gomendagarria, eta pixka eta abiapuntua hori da. Badakizue, jaialdi honetan gai nagusia itzulpena da, zentzu orokor batean hitz egin da, baina guk gaur hitz egingo dugu batez ere itzulpengintza literarioaz. Dela itzulpengintzaren zabal horren barruan, langintza oso espezifiko bat. Horregatik esango nuke gaurkoa nahiko aukera bakana dela, ze lehen esan bezala itzultzaileak elkarren artean hitz egiten, gutxitan izaten da aukera hori ikustekoa eta entzutekoa. Ez nahiz luzatuko aurkezpenean, ze azkenean asko gera, denbora laburra da, eta ieskorra, eta labur-labur aurkeztuko ditut 3 mintzakideak, ohar linguistiko bat aurkezpena euskaraz egingo du, baina gero gure artekoak gazteleraz egingo dugu. Gero tarte bat egongo da publikoak galderak egin nahi izan ezkero, eta publikoa libre da nahi duen hizkuntzan galdetzeko. Hemen ezkerrean Koro Navarro daukat, Euskal Itzulpengintzako izena handietako bat, eskarmentu handiko itzultzailea, Martuteneko itzultzaile eskolan estapenetan egon zena, eta handik aurrera autore pila bat itzuli dituena, gehien bat ingelesetik, bere lehenengo liburua Patricia Highsmithen poliki-poliki haizetan izan zen, itzuli zuena, 1988an, eta ordutik Edgar Allan Poe, Truman Capote, Dashiell Hammett, Kipling, Mark Twain, Steinbeck, Dylan Thomas, Carver, Doris Lessing, eta beste hainbat autori itzuli ditu, goi mailakoak, eta azkeneko lana Hemingwayren eguzkia jaikitzen da, gazteleraz fiesta bezala ezagunaren liburua itzuli du euskarara, 2020an, eta beraz, ibilbide luzeko itzultzailea da, sari asko jaso izan ditu, tartean Euskadi saria 2003an, eta beraz, luxu bat gurekin egotea, ongi etorri. Bere aldamenean Marian Otxoa Deribe, Bilbotarra, etxean dago, literatura konparaktuan doktorea da, eta Marianen lanari esker esan zagun ikus dezako dula baita ere, askotan itzulpengintzaren inguruan esaten den, hau da, nolabait, itzulpengintzak mundua zabaltzen duela, eta bi aldetara, esango nuke, berak errumaneriatik itzultzen du, eta bai autore errumaniarrak gaztelerara ekarri ditu, eta zentzu horretan zabaldu du abaniko hori, baina alderantziz ere bai, ez? Orduan, hori da pixkat berak egin duen lana, benetan nabarmentzekoa, Panait Istrati, Tatiana Txibulek, eta batez ere ezaguna da Mircea Kartareskuren
itzultzailea delako, gainera orpo-zorpo lan egin izan du, eta lan luzea azken urte hauetan, eta luxu bat baita ere gurekin egotea, ongi etorri Marian, eskerrik asko. Eta azkenik, but not least, Javier Calvo dugu gurekin, itzultzailea eta novelagilea, novelagile moduan hainbat novela ditu, sariak ere bai, Biblioteka Breve eta beste batzuk, eta berak, kasu honetan kororen antzera ingelesetik itzultzen du normalean gaztelerara, bere kasuan, eta besteak beste David Foster Wallace, Coetzee, Don DeLillo, Joan Didion, Salman Rushdie, eta autorea garaikideak gehienak, baina baita William Blake bestelako klasikoak eta itzuli izan ditu ingelesetik, ibilbide luzea baita itzulpen gintzan, eta esan bezala oso liburu gomendagarria itzulpen gintzaren inguruko hau, El fantasma en el libro, esango nuke gutxi argitaratzen dela itzulpen gintzaren inguruan, eta hau da salbuespen eder horietako bat, ez? Besterik gabe, gaztelera pasako naiz. La primera pregunta, el primer punto de partida que quería proponer. Lehendabiziko galdera nola iritsi zineten, ona? Lehenago esan dut, bai? Literatura itzultzailearen lana ez da oso mainstream, nahiko lan bokazionala ere bada, eta segurazki zuetako bakoitzaren historia edo historia desberdina da, orduan nola bukatu zen duzuen literatura egiten? Nahi baduzu korozu hasi zaitezke? Eskerrak eman nahi dizkiot Azkuna Zentroari jardunaldi hauek antolatzeagatik eta ni gonbidatzeagatik eta bigarren zuei etorri zaretenoi eskerrik asko etortzeagatik holako saio batera. Gaztelaniara pasatuta gauza bat esan nahi nuen. Lehenago, maikidei esan diet zer iruditzen zitzaien, eta niri pixka bat arraroa iruditzen zait hemen egotea, gauza hauei buruz hizketan, oso garrantziko etxuak ez diren gauzak, dira, literatura, itzulpengintza, hemen aldamenean garra bat daukagunean, eta aldi berean, pentsatzen nuen, behar bada, hain zuzen ere, horren aurrean erantzuteko modurik onena da gure lanarekin jarraitzea. Egin dezakeguna egitea eta gerra horrek ez diezagula eragotzi, oraingoz behintzat, gure bizitza normalarekin jarraitu alizatea eta kasu honetan itzulpenari buruz gogoetatzea. Hori esan nahi nuen, ezer baino lehenago. Eta orain zure galderari erantzuna, ez nola hasi garen mundu honetan bokazioz edo? Ez zer baino lehen, gonbidatu nindutenean, esan beharra daukat, pentsatu nuen ez nintzela etorriko, jubilatuta nago, gauzatxoak ite ditut, itzulpentso batzuk, txikiak, nola nahi, eta, gustora bizi naiz, baina, gero, etxean esan ziaten, naizu, ez, joan zaitez, zeratik ez, pilak ipini beharko ditut, eta bara. Orain pozik nago, egia esan da, hemen egoteagatik, bainat ezagutu dualako, aurrez aurre, ezagutzen nuen izenez, eta Marian ere ezagutu dualako, orain esan diot, ni Rumaniara zale handia naiz, eta benetan oso herrialde ez ezaguna eta mespretxatua da, eta eskerrak ematen dizkiot, berari esker ezagutzen ari garelako, orduan oso pozik nago berarekin hemen egoteagatik. Eta nik itzuli nuen autore romaniar bat, eta esan diot, mesedez, goraintziak emateko. Eta Javier Calvorekin ere superpozik nago, zergatik, hain zuzen ere, jardunaldi hauen bitartez, jakin dut liburu hau argitaratu duela, itzulpenari buruz, eta nik ere karri dut,
benetan liburu oso ona baita, eta benetan gomendatzen dizuet, itzulpengintzaz interesatuta zaudeten guztientzat, berak noski gaztelenerako itzulpenari buruz, baina, bueno, gehiena, esaten duen gehiena, baliagarria da euskararentzat ere bai. Zuzenean aplikatzen ez bali ba, oso interesgarria da, kasu desberdinen konparaketa oso liburu amenoa da eta oso ona. Etorriko nintzela erabaki nuenean, inspirazio bila joan nintzen itzultzen hasita ez nengoen liburu batera, nik eskolak ematen nituen, Martuteneko itzultzaile eskolan, eta, bueno, bapatean, itzulpenarekin zerikusia ez izatetik, itzulpena besterik ez izatera. Pasatu nintzen, eta gara hartan argitaratu zen El delito de traducir izeneko liburu bat, Leongo Unibertsitateko Julio César Santoyorena, nik irakurri nuen, eta izugarrizko parriak bota nituen liburu gura irakurriaz. Berak esaten du, itzultzaileak traidoreak, lapurrak eta desastre bat direla, bai? Eta adibideak ipintzen ditu, ondo sailkatuta, generoan arabera, eta bar, eta baita beste irizpide batzuen bitartez, adibidez gutxiago itzultzen dutenak, datuak emanez, honek 200 orrialde ditu, baina gaztelen asko itzulpenak egon dagoei, edo alderantziz, batzuk gehiago itzultzen dute, eta hori bai da harrigarria, zuk diozu Javier Moratinen kasua oso kasu ona da. Hamlet nola puztu zuen. Hau da, Shakespeare oso flojoa zela, eta hori berak dio liburuan, hobetu beharra zegoela. Eta, en fin, hobetzeko tentazio hori eutsi egin behar izan ziola. Eta, bueno, El delito de traducir liburu hori hortik dijoa, era guztietako itzulpenak jorratzeitu, eta irakurtzen duzuen, esatezu, nola atera gara bizirik honetatik? Nola erabili kafetera bat, adibidez, nola montatu instrukzioak? Bueno, itzulpen, en fin, ikaragarriak, itzulpen horiekin ezin da, kafetera bat montatu ezinezkoa da. Edo pelikulen izenburuak beste eromen bat, ez dakit, edo izen propioak dituzten pelikulak. Bueno, geratu dira Dumbo, Mary Poppins eta Kito, beste guztiak, está en la lista de no sé quién, eolako zait, bueno, pasatu dira beste titulu beldurgarri eta odoltsu batzuk izatera adibidez. Horan, berriro irakurri dut, liburu hori, eta benetan haserretu nintzen, bai, oso parregarria delako kontatzen duena, pixka bat ere aipatzen du, bueno, itzultzaile lan baldintzak ez direla oso onak izaten, baina pixkat, bueno, askoz gutxiagorik ere ez. Lehendabiziko aldiz irakurri nuen asko barra egiten nuen, baina garai hartan ez nuen itzultzen. Orain aldiz urte asko pasatu ditut itzulpenak egiten, eta benetan oso injustua iruditzen zait liburu hori. Zikinkere guztia horrela ateratzea, noski hor egon badago, gauza horiek hor daude, baina zuk oso ondo azaltzen duzu zergatik diren gauzak horrela, zein den testu ingurua, eta bar. Gaiat atera duzuna, ez? Nebatzu, Javier berbadatzuk jarraitu ezakezu. Zuk nola ikusten duzu itzultzailearen lana? Ematen zaien ospea, ez? Egiten diren akatsak eta bar, ez? Bueno, liburu hori garai hartako itzulpen hankasartzekiko nostalgiatik sortua da. Pertsona batek liburu itzuli bat irakurtzen duenan gaur egun segurazki garantia gehiago ditu itzulpen ona dela. Baina, bueno, badagoelako romantizazio bat arraro xamarra, ez, itzulpenen inguruan. Beste idazle baten liburua itzultzaileari buruz, bueno, berez, bueno, goresteko modukoa da, baina benetan, en fin, hankartetik ateratzen zaiona egiten ari da, eta, bueno, hori ez da ideala, eta ez da horra itzuli behar, baina, bueno, badagolako nostalgia romantiko bat horrekiko. Liburuan pixka bat aipatzen dut,
literaltasuna, hitzezkotasuna, infidelitate moduko bat dela azken batean. Hau da, liburuak oso modu literalean itzulita ere, eta itzultzailearen askatasuna moztuta ere, pixka bat traizionatzen ari garela jatorrizkoa. Jatorrizkoaren espiritua azken batean. Sorkuntza literarioaren helburua. Ikaratuta nago hemen denbora neurtzen ari den horrekin. Fokuak ezagutzen dituen, baina Damoklesen ezpata... Maria, zuk nola daramazu kontu hau? Sortzaileagoak diren itzulpenak adibidez, edo itzulpen eredu literalagoen arteko tensio hori, bai? Bai, garai batean testuak birsortu egiten ziren, edo, pentsatzen zuten hobetu zitezkela jatorrizkoak, eta gero moda berriago bat da, gehiago errespetatzea, ez literalki hori disparate bat delako, baina bai gehiago errespetatu jatorrizko testua. Nik esango nuke gainera, nire kasuan, tensio horren erdimugan edo lan egiten dut. Nik ez dut bir sortzen, ni nahiko leiala naiz testuarekiko, baina jakina momentu batzuetan bir sortu behar duzu zerbait, ez zarelako hitzez hitz itzultzen, ez da hitza berez existitzen da testu batean, testu inguru batean, eta horregatik tentsio hori, itzultzaile guztiok partekatzen eta ezagutzen duguna, adiktiboa da, gainera sufritzen duzu, baina aldi berean, halako adrenalina txute bat ematen dizu, eta, tentsio horrekin lan egiten dut. Hau da, jatorrizko testuaren eta helburuko testuaren eta itzultzailearen arteko tentsio hori, bai? Generoari dagokionez esaten da adibidez, poesiaren itzulpena, ezagizuek ikutu duzuen, poesia eta, askatasun handiagoa egoten dela narratiba baino adibidez. Ezagizuen esperientzia horrela den. Nik Karteleskuren antologia poetikoa itzuli dut, azkenengo liburua oso autore berezia da. Hitz lauz edo prosan egiten duen lana oso poetikoa delako, batzutan poesia baino poetikoagoa. Orduan, poema batek duen tensio hori Karteleskuren zortzion orrialdeetan topatzen dut. Horan jendeak esaten diren, sartuko zara Karteleskuren poemekin? Ez da hori, Karteleskurekin sartzen bazara, berak bere burua poetatzat jotzen du, eta poeta izaten hasi zen, eta berak jarraitzen du esaten prosan idazten duen poeta bat dela. Niretzat, pertsonalki, Karteleskuren obraren aurrean funtsezkoena da esaldiarekin lan egitea. Berak esaten baitu esaldi bakoitza idazten duela, azkenengo esaldia izango baliz bezala idatziko duena, eta eskuz idazten du. Erritmo berezi bat ematen dio bere ekoizpen guztiari, eta, nik printzipio hori erabiltzen dut, ez? Hori esaten baldin badu, nik berdin egingo dut. Berak eskuz idazten baldin badu, eta horrek erritmo berezi bat ematen baldin badio, bere testuari, nik batzutan ikusten dut, zer egin duen lan egun batean, ikusten dut bere arnasa, onaino idazten du. Momentu batetik aurrera aldatu dela nabaritzen dut, oso gauza organikoa zaila, ez? Adierazten, badirudi ben deliratzen ari naizela, baina benetan halako trantze moduko bat da, oso inefable, ezin da ondo esplikatu, baina hor dago. Eta erritmoan oinarritzen naiz beti ere, eta batzutan, galdera hori egiten diot neure buruari, nek romantze batetik beste batera, hizkuntza romaniko batetik beste batera itzultzen dut, eta bi hizkuntzen artean dagoen antzekotasunarekin lan egiten dut, bai? Erromanieraz gauza batzuk ulertzen dira, gero badagon, alako altxor turko eta eslaboa, baina hizkuntza romanikoa da, eta ezagutzen erraza da. Eta nik erritmoaren ideiarekin lan egiten dudanez, errazago gertatzen zait erritmo horri eustea, erromanieraren prosodia hurbilago dagoelako gaztelaniatik, ingelesarena baino.
Horan, bueno, nik ez dakite, era honetako arazoak baditu zuen, edo horrela planteatzen duzuen. Nik uste zailago dela ingelesetik edo alemanetik itzultzea, romanieratik baino. Guretzat, bueno, hizkuntza romanikoak dira eta pixkat etxean bezala sentitzen zara. Ez dakit oso ondo nola esplikatu. Pixkat errazago lortzen dugu erritmo horretan lan egitea. Bueno, gauza pare bat, nostalgiari buruz, aipatu duzu, nik ere badaukat nostalgia pixka bat literatura hartaz. Nire kasuan, bueno, ni gaztean nintzenean, edo txikian nintzenean, ez zegoen gazteentzako literaturarik, ez da aurrentzako literaturarik, nire etxean ere ez zegoen liburu gehiagirik, eta nik, bueno, zer harrapatu hori irakurtzen nuen. Guillermo Brownen liburu asko zeuden, garai hartan, eta horiek ziren ere favorituak. Ez nuen erdia ere ulertzen gaztelania, ez diot, ez euskaraz. Ez dakit zenbat urte izango nituen, bueno, asko ez. Baina gustatzen zitzaizkidan, eta gainera gustatzen zitzaidan ez ulertzea ere. Gogoan dut, bat zeudela Madame de Lafayetteen ipuin batzuk, bat zen la Alondra, ulertzen dut, nik ez nekien Alondra bat zer zen ere. Gero bai egazti bat zela, baina, bueno, horrek zerbait erantzten zion ipuinari, eta bat zegoen sentsazio bat niretzat oso polita zena. Eta berez, orain, handiagoa naizenean, edo helduagoa naizenean hartu dut liburu horietako bat, eta non ikusi dudan liburu batean aipatzen da Robin Hood eta itzultzaileak nota bat, hor bat ipini zuen, ez da gertzen ez da haren izena ere, inon, ohar batean dio, erderezko testuetan Robin Hood ez dakit zergatik, edo zer koinogatik, ez du jartzen, baina berda pentsatzen du, zergatik beti Robin de los Bosques izenarekin ipini zuten. Orduan, gaur egun inork ez luke askatasun hori hartuko, hori ipintzeko, edo beste modu batera ipiniko luke. Berro da beste askatasun bat zegoen, ez dut esango hobea zenik, inondikan ere, baina, bueno, bazuen bere grazia. Eta ritmoari buruz esan duzuna, niri berdin gertatzen zait egia esateko. Euskararen kasuan, ez dauka inolako antzekotasunik, ez gaztelenarekin edo beste hizkuntzekin, prosodikoki, ez ingelesarekin ere, baina nik badakit, testuaren musika funtsezkoa dela, ezinbestekoa dela, ez dakit nola deitu. Bai, musika da, tonoa, melodia nahi baduzu, erritmoa, esaldien tamaina, non dauden kokatuta hitzak, puntuazioa. Nik hori dena, saiatzen naiz euskeraz ipintzen. Iruditzen zait, nolabait, hori hartzea paragrafo bat, beste paragrafo bat ipintzen duzu, mozketa edo eten berberak dituena, pisuak leku batean edo bestean, eta behar bada, isa ipini, ez gero beteko duzu, bai? Nola edola, bai, sentiberatasun hori nik ere badut, eta badakit funtzionatzen duela. Adibidez, ezinbestekoa da puntuazioa, testuetan ezinbestekoa da. Erritmoa markatzen duelako, besteak beste. Eta bai, ados nago, esan duzunarekin. Nere kasuan behar da modu abstraktuago batean, baina bai. Bueno, itzulpen gintzan askatasuna hitz egitea oso arriskutsua da, bai. Betire arriskua ekartzen dizu burura edo delituak, itzulpenaren historia kriminala, oso divertigarrak izaten dira, baina nik uste dut esan dezakadana da, askatasuna eduki behar dela errespetatu alizateko eta jatorrizkoarekiko fidela izan alizateko. Eta hori batzutan askatasun hori galtzen duzu, lan egiten duzun jendearekin txoke egiten duzunean, argitaletxearekin adibidez.
batzutan esan dizu, jo, mesedez, utzi dazu hitz bat asmatzen, hitz hori existitzen ez palin bada, utzi dazu asmatzen, nik uste baitut hitz hori beharrezkoa dela hemen, nik asmatu egin dut hain zuzen ere, leiala izateko autorerekin, edo utzi dazu dialogo bat ipintzen, personaia gaizki hitz eginaz, jatorrizkoan ere gaizki hitz egiten duelako, utzi dazu egiten, badakit ez da dela zuzena, baina egin behar dut. Edo badakite esaldi bat hartu dudala eta buelta eman dio dela, hemen hazin dudala eta ez beste leku horretan, baina arrazoi bategatik egin dut. Hain zuzen ere, autorea errespetatu nahi dudalako. Bestela ez dut lortuko, bere estiloan nahi dut isladatu, eta hau gaztelaniaz alderantziz egon beharko litzateke. Segurazki autoreak horrela egingo zuen, jatorrizkoan gaztelaniaz idatzi izan balu, hori da, errebendikatu dezakegun askatasuna eta eskrimen horiek. Eta posiaren itzulpena, bueno, nik, en fin, lehenago egiten zen itzulpen poetikoa, aspaldiko garai edeniko hoietan, duela mende bat, edo gaur egun egiten dena, benetan guztiz bi mundu desberdin dira. Lehenago poeta batek, beste poeta bat itzultzen zuenean, beste poema bat idazten zuen, egiten zuen poema bat beste poema batean oinarritua, eta orain ez, orain edizio elebidun batean, prosazko testu bat daukazu, gutxi gora bera, jatorrezkoak dioena, reproduzitu nahi duena. Eta, bueno, hori glosa bat da, hori ez da itzulpen poetikoa, ez dakit hori zer den, poesia ez behintzat, horregatik oso harrigarria da, ez, nik badira 25 urte poesia itzultzen ez duena, orain egin beharko banu, bueno, jota engo nintzatek ez nuk asmatuko zer egin. Ni beti saiatu naiz gauza errazak itzultzen eta ez poesia horregatik. Bueno, atziren noski errazak ez, baina a priori oso komplikatu iruditzen zitzaidan narrazio bat ondo itzultzea, eta ez nuen nahi saltza handiegitan sartu, poesian edo, en fin, ez, egia esan da, ni saiatu naiz, bueno, testu errazak itzultzen, itzulpen gintza berezia zaila iruditzen zaidalako, ordan poesia ez da hurbildu ere. Bai, ordea, asko itzuli dut, opera, kantuak, abestiak, segurazki gauza ikaragarriak izango ziren, baina, bueno, goi tituluak eta itzultzeko. Hori ja ez da itzulpena, baizik eta, bueno, audiovisuala, beraz kontuan izan behar dira, beste faktore batzuk, pantailaren tamaina, letraren tamainak, eta holako gauzak. Eta itzulpena, ez da itzulpena zorrotz eta zehatz eta mehatz, baizik eta, bueno, laguntza bat ikuslentzat. Jakiteko zergatik jaunak hiltzen duen Andre hori, zergatik oio egiten duten. Eta, bueno, hori besterik ez da. Bai, glosa moduko bat, ni saiatu naiz, alnuen neurrian, polita izan zedien, baina hasieran bakarrik euskerara, eta gero baita gaztelenera ere, eta nahiko esperientzia interesgarria izan da, benetan oso polita. Eta noiz baita esan diate oso ondo zegoela eta superpozik gelditu naiz. También queríamos preguntaros también sobre la... Galdetu nahi genizuen ere, zer nolako harremana duzuen lanerako hizkuntza horiekin, bai xede hizkuntzarekin, bai jatorrizko hizkuntzarekin, bai Javierrek, bai Korok, aipatu duzue batez ere ingelesa, lantzen duzue jatorrizko hizkuntza gisa, eta Javierrek eta Marianek ere, xede hizkuntza berberera lan egiten duzue. Baina zure kasuan errumaniera erabiltzen duzu, ez da ere hizkuntza ez ezagunegia, ez da? Bai, lehen Korok esan bezala, herrialde horrek ez du oso ospeoneko kultura bat, eta esango nuke literaturatik behintzat ari dela bide bat zabaltzen Europan ikusteko zer ari den gertatzen altzairuzko teloiaren inguruetan. Eta nik errumanieratik itzultzen dudanean ulertzen dut ere baduela interpretazio politiko bat. Hau da, apustu bat egiten duzunean, ez ezagunak diren literaturetatik itzultzeko,
edo mainstreamak ez diren horietatik itzultzeko, hor uste dut autu bat egiten duzula. Herrialde horiek ezagutzeko ere literatura bide bat da. Eta horretaz ohartu naiz. Katareskuren lana batez ere nire itzulpenen bitartez ezagutzen ari dira, hor Pandoraren kutxa zabaltzen da. Eta zer nolako gaztelania da? Nola aurkitu dezakete beraien burua Hispanoamerikako hiztunek kontuan izan behar dugun nik hemengo gaztelania hitz egiten dudala Bilbokoa, noski, eta saiatzen naiz nire hizkuntza propio horren esamoldeak eta abar saiatzen naiz horrelakorik ez erabiltzen, baina Kataresku une honetan bada sekulako gertakizuna gonbidatzen dute liburu azoketara eta jende asko gerturatzen da ari entzutera, irakurle asko ditu eta noski nik ezin dut nire itzultzeko modua aldatu. Nik gaztelania dut dudana, baina noski horrek ere kezka sortzen dit. Eta badakit Argentinan koger ezin dela esan, orduan kontuz ibili behar naiz eta esan adibidez gaztelaniaz tomo el autobús, cogió el autobús bitartean horrelako kontuekin ibiltzen naiz kontuz. Eta hain zuzen ere lagun itzultzaile eta poeta batek eman zidan aholkura, esan zidan konturatu behar nuela ez duela soilik Espainiako irakurleentzat itzultzen. Eta ordura arte egia esan ez nintzen konturatu. Noski, nik egin behar duena da moldatu, baina ezin dut hitz egin nirea ez den gaztelania batean, ezingo dut hitz egin Boliviako dialekto batean, gainera hizkuntzan aldaera asko daude, eta noski, ezingo dut ere ez irakurle oro, asetu, baina ez nuke nahi ere, ez gaztelania guztiz neutro bat ibili, beraz hor badaukagu Pandoraren kutxa hori, eta hori guztiak gogoan izaten dut. Itzultzen dudanean. Uste dut, 50 minutuko beste hitzaldi bat eskain diezaiokegula azaltzari zergatik Latinoameriketako idazle gorroto dituzten Espainian egindako itzulpenak. Denbora ondo da? Bai, 20 minutu geratzen zaizkigu, besterik ez. 20 minutu. Azkeneko 10 minutu horietara iritsi aurretik. Ongi, azkeneko gai bat, aipatu nahi nuen gaztelean neutroa aipatu duzu, komatxoen artean, ez da? Ustez neutroa den hori. Bai, zer da gaztelania neutro hori gauza artifizial bat? Ezakitzuk gaztelaniara itzultzen dituzunean, idazle Amerikar horiek, nola heltzen diozu erabiltzen duzun gaztelaniari? Ezan nire etxan da, uste dute, oraintxe hitz egin dudala, baina tira. Pixka bat, zuk aipatu duzunaren arira, hizkuntzen harreman horri dagokionez ere adibidez Mariani entzuten diodanean, errumanierari buruz hitz egiten, eta nola esaten duen errumanieratik itzultzea badela ekintza politiko bat, noski horrek zer pentsatu ere ematen dit, eta nik agian orduan zeren parte naiz, ez da, hizkuntza horietan lan egiten duten itzultzaile eta idazlen mordo horren parte naizela sentitzen dute, ez da, imperialismo linguistiko eta kultural itzela dago, izugarria, eta agian ni banaiz politikoki, horren pieza bat, ez da, gauza benetan izugarri baten pieza bat. Baina tira, lehen ere esan duzu, eta iruditzen zaik gauza zoragarria dela, ez? Uste dute itzultzaile bokazionalaren karikatura bat naizela ni, ez da? Gogoratzen du gaztetan 15 urterekin etxean itzulpenak egiten dituela, nik ez nekien ingelesa, gehiegi, katalana eta gaztelania bai, gutxi gora bera. Eta nik banuen sekulako beharra beste gauzak ezagutzeko, eta banekien munduan gauzak gertatzen zirela, eta orduan ni pentsatu nuen ingelesa da non nahi hitz egiten dena, eta orduan idaz makina batekin artikuluak itzultzen nituen. Nik oraindik ere 2 behatz baino ez ditut erabiltzen idazteko, 2 behatzekin erabiltzen dut teklatua, ez dut inoiz ikasi fundamentuz idazten. Eta
Ni profesionalki hasi nintzenerako 15 urte neramatzan, zoramenak bultzatuta gauzak itzultzen, ezta? Niretzako bada pasio bat, bada grina bat. Eta gero eta okerragoa da, gainera, bizitza oso eskaini diot horri, gero Ingalaterrara joan nintzen estatu batuetara, estatu batuar batekin ezkondu nintzen, etxean ingelesaz hitz egiten dugu. Ni naiz kolonizazio anglosajoiaren agentea eta biktima, erruduna eta biktima aldi berean. Zure kasuan, Koro, hizkuntza gutxitu batera itzultzeak badu zerikusia ere beste elementu zehatz batzuekin edo berezi batzuekin, adibidez hizkuntzaren estandarizazioak urratsak eman ditu. 88an hasi zinenetik, gaur egunera arte gauzak aldatu dira, lan egiteko modua ere aldatuko zen, honetarako ere beste ordu bat edo bi beharko genituzke. Baina tira, saiatuko nahi zalik eta ondoen laburtzen. Eta lotuta dago ere aurretik aipatu dugun beste zerbaitekin. Eta bada bokazioaren kontua. Ni hasi nintzenean, ni ez nintzen hasi bokazioz. Nik bere zibilbide akademiko bat egin nahi nuen, filologia hispanikoa ikasi nuen, gero tesina egin nuen, eta gero doktoretza ikastaroak egin bat ziren, eta hain iruditu zitzaidan aspergarria, bide hori, hain faltsua, benetan, guztiz faltsua zen, doktoretza ikastaroak egitea, bazen, tira, nik bat gogoratzen dut goiz bakarrean egin nuela, hemen Bilbon. Laburpena egin batzen. Eta oinarria bazen, gizon batek Chomskyren inguruan egindako tesi bat. Beraz, nik laburpena egin nuen, eta gainera oso ongi bat jarri zidaten. Hori dela eta, aukera desberdin bat sortu zitzaidanean, aukera asko zera interesgarriagoa, esan nuen, hortxe geratuko da nire ibilbide akademikoa, utzi nituen egin gabe, beste ikastaro horiek, benetan gauza izugarri eruditu zitzaidalako. Eta horrela, hasi nintzen Martuteneko itzultzaile eskolan, bazen gauza berria, ez zuen estatus juridiko argirik, oraindik ere argitzeko zeuden gauza asko, hor zegoen ere Euskaltzaindia bere urrats horiek ematen, baina nik esango nuke itzuli, berez ez nintzela itzultzailea, baina ikusi nituela hor diziplina asko zere interesgarriago batzuk, eta horrela sartu nintzela pixkanaka horretan. Ez baitzegoen inolako burokraziarik ere gainera ofizioan hasteko. Eta momentu hartan, gainera gauza gertatu ziren, langabezian geratu nintzen, eta nire buruari esan nion, itzultzen hasiko naiz. Eta hasi nintzen, argitaratu zuten nire lana, eta gaur arte, horrela, egia da ere gero gauza gehiago indituala, eta etxean beti izan dugula nire etzen soldata finko bat. Hori ere garrantzitsua da. Bestela ezin zara amildu horrelako abentura batean. Eta nik ez dut jardun soilik literaturaren itzulpenean. Egia da, libratu naizela, eta eskerrak, administrazioko itzulpen horietaz, gauza komatxoen artean politak egin izan ditut, baina ez literatura soilik. Eta gure kasuan ingelesetik, gaztelaniatik itzultzen dugunez euskarara, arazoa zein da beti euskara. Beraz, guk, edo behintzat gure belaunaldiak, nik esango nuke, naizela itzultzaile modernoen lehenengo belaunaldiko kidea, itzultzen genuen ezak zinen bertsio hartuta, eta beste kontzeptu batekin, errespetu handiago zagian, lan egiten genuen, baina zer gertatzen zen, ez zegoela ia ezer euskaraz, eta orduan egin bertzen zen lan garrantzitsu hori, eta bazen nolabait presako itzulpen bat, premiazkoa. Eta nire horrela sartu nintzen, premia zegoelako itzultzen. Garai hartan, eta orain esango nuke gehiago ikusten ditugula nolabaiteko espezializazio maila duten itzultzaileak, egile batzuetan espezializatzen direnak. Hori nire garaien etzen gertatzen. Zeuden lanen zerrenda luze batzuk, eta horiek itzuli bat ziren, eta hor nengoen ni, ezta?
Eta noski kasu honetan, xede hizkuntza gutxitua izanik, zertaz konturatu naiz ni adibidez, zure liburua irakurtzen, ez dela interesgarri egia ere ez hiztun gehiegi dituen hizkuntza batean lan egitea, ez da, adibidez gaztelaniaren kasuan beraz, tira, hori nolabaiteko kontsolamendu ere izan da niretzat. Guk ez dugu arazo hori eduki, ez gaituzte irakurtzen Paraguaien edo Uruguaien. Noski baditugu ere Bizkaian eta Gipuzkoan irakurleak, baina tira. Ez da gauza bera. Egia da, bateratzeko prozesua berandu, gertatu dela esan genezake ez dela amaitu, estandarizazio prozesu hori, eta guk hori guztia faltan bota genuen. Baina argi dago ere zer arrisku dituen guztiz bateratuta dagoen hizkuntza batean lan egiten duzunean. Eta aria galdu dut orain, ezak zer esan behar nuen. Bai, euskarara itzultzearen arazoak. Horrez gain, guk, euskaldun guztiok, gaztelaniaz osongi hitz egiten dugu, eta gutxi batzuk osongi hitz egiten dute frantsesez. Eta horien normalean gaztelania ere hitz egiten dute. Beraz, zer gertatu izan da gurean? Jendeak esaten zegula etzagoela inolako beharrik itzultzeko, esaten zeguten irakurriko dugu, atxaga, eta hori euskaraz irakurriko ditugu. Baina itzuli, zertarako. Baditugu gaztelaniazko obra hori guztiak. Beraz, logika hori jarraituta, ez dago zer eginek, ez da? Zer gertatu da dena den? Ni hasi nintzenean eta urte askoz itzulpena mespretxatu egiten zen. Gaur egun ere uste dut badagoela joera bat mespretxatzeko euskerara itzulitako testuak. Adibidez ikastetxeetan askotan esaten zuten eta esaten dute, ez, gu jatorrizko liburuekin lan egiten dugu eta askotan jatorrizko liburu horiek Juan Gartziak esaten duen bezala, gramatikaz asko dakien gizon bat da, berak esaten duen bezala, guk dugun fenomenoa da garun barruko itzulpena. Zer gertatzen da, euskaraz idazten duenak, askotan, hemen du gaztelania, bere burmuinan, bere garunean sartuta, eta egiten duena da, hor barruan nolabaiteko itzulpen hori, eta gero, testura eraman. Eta hori, hainbatean edo bestean guztioi gertatzen zaigu, hizkuntza gutxitu ez ari garenean. Hori hor dago, beraz. Eta askok esaten ziguten, ez zutela itzulpenik irakurri nahi. Ez zuten uste, ona zenik pentsatzen dut ere bazela arazo identitario bat. Pixkanaka, dena den, itzulpenak gero eta gehiago dira, gero eta hobeak dira, eta horrek kontzeptu hori aldatu egin du. Eta uste dut oroar gaur egun ez dela mespreziatzen itzulpena edo itzulitako lan bat. Eta uste dut horren erakusgarri direla jardunaldi hauek. Hainbat mugarri egon dira urte hauetan guztietan hasi nintzenetik. Eta premiaz lan egin genuen horiek guztiak gutxi gorabehera garai berberean hasi ginen lanean. Garai hartan bitarteko gutxiago genituen. Bai linguistikoak, gure bitarteko horiek, gure baliabide horiek eskaxagoak ziren, behar duzu prosa bat ongi egindakoa, behar dituzu baliabide batzuk ongi egindakoak, itzultzaile batek ezin du dena asmatu. Itzultzaileok ezin dugu prosa asmatu, landuta dagoen prosa batekin lan egiten dugu. Guaz eginean oso gutxi zegoen eginda. Eta gainera esan dizuet niri desafioak ez zaizkiala gehiegi gustatzen batzoi, bai, baina ez dira niretzat. Garai hartan nahi ez, Ulises bezalako testu bat ezin zen itzuli euskerara. Niri iruditzen zait ezinezkoa zela. Ez genituela beharradina tresna linguistiko, gramatikal, estilistiko lanura itzultzeko. Hain obra handi bat itzultzeko. Oso korapilatxua eta konplexua baita ikuspegi linguistikotik. Nik uste, 2015an egin zen itzulpena, benetan bikaina dela, eta oso ongi transmititzen duela euskaraz Ulises.
Eta hori posible izan da, bien bitartean asko itzuli delako, lan asko itzuli direlako, jatorrizkoak argitaratu eta irakurri direlako ere bai, baina asko itzuli delako euskerara. Eta prestigioari dagokionez, Angel Lertxundiren liburuaren argitalpena beste mugarri garrantzitsu bat izan zen. Itzuliz usu begiak, hori da zuzen ere, Gutun Zuriaren edizionetarako oinarritzat hartu den liburua, eta bera, noski, oso liburu honak argitaratu ditu, eta bere ospe handia zuen, eta berak aspaldidanik babesten zuen euskararako itzulpena. Egon izan direlako ere frikzio horiek idazleen eta itzultzaileen artean, ez da? Eta bere etzen horrelakoa. 19 uste dut izan zela, orduan liburu bat argitaratu zuen, eta erakutsi nahi zuen zer nolako ekarpena egiten zieten itzulpenek euskarari eta euskal prosari, euskal literaturari. Eta hori mugarri oso garrantzitsu bat izan zen. Uste dut hori ere kontuan hartu beharreko horietako bat dela. Lehen hitz egin dugu itzultzeko modu ez, esan dugu ere nola gaur egungo egileen kasuan, aukera izan dezakegula haiekin harremanetan jartzeko, eta horrek arazoak sorditzakela, ala ez, gauza bat klasiko bat itzultzea, egilea hilda dagoen kasu horietan itzultzea, eta beste gauza bat da, oraindik bizirik dagoen egile baten lana itzultzea, gauza galdetzeko aukera dugulako. Ez dakit zuk zerbait esan dezakezun, baduzulako oso harreman estua. Esan behar dut, lehenik eta behin badela pertsona oso atsegina, oso idazle interesgarria, eta oso pertsona interesgarria. Oso erraza da, ere berarekin gauzak egitea. Esan dezagun ezakit bat paketetan berarekin egotea, ikuspegi pertsonaletik ere pertsona bikaina da. Eta ikuspegi narratibotik bere lana oso konplexua da, oztopo asko aurkitzen ditut, baina nik ez dut izaten aukera gehiegi galdetzeko Katareskurekin hitz egiteko. Izan ere nik dituen arazoak edo nik izan ditzakedan zalantzak ez daude lotuta egilearekin berarekin, itzulpenarekin berarekin baizik. Behin galdetu nion, El Mendebil izeneko mutil bat, eta nik uste nuen hor berak bi hitz elkartu zituela, eta gaztelaniara itzultzen galdetzen nion zer da hobeto, Mendebil edo Mendeble. Eta berak esan zidan, ez, historioa ez da horrelakoa. Haur bat agertzen zen kontakizun hartan, eta berak asmatutako hitze Mendibil Ortiz de Mendibiletik zetorren. Mexikoko mundu txapelketan Errumaniaren aurkako penaltia pitatu baitzuen, eta horrela bihurtu zen iseka. Aurrek elkarri esaten zioten Mendibil, eta hortiz zetorren. Eta niri iruditzen zait badela itzultzaile gisa kontatu dezakedan pasadizorik honetarikoa, ez da? Zu hasten zara pentsatzen Mendebil, Mentedebil, nondik etorriko ote da? Eta azkenean Ortiz de Mendibiletik zetorren, eta ni ez naiz oso futbolzalea, baina gogoratzen dut gizon hura, bere bibotearekin, sortu zen polemika, batira, iritsi da, liburu batera, eta bere izena eman dio mutiko bati. Hori galdetu nion, baina bestela, egia esan, beste zalantzak, niri daukizkidan zalantzak dira, nire borrokak dira. Beraz, galdetza baina horrela oso gauza zehatzetan. Liburuaren muinean itzultzailea da, aurrera eta atzera ibili behar dena, aldamian gora eta bera, piezak mugitzen, ikusten zer galtzen den bidean, zer ezin daitekeen bidean geratu, eta izerditzen trantze momentu horretan, ez da? Zure kasuan, Javier, horri buruz, zer esan dezakezu? Uste dut berak esan duela dagoeneko Korok esaten dio zerbait esan dituela eta denbora amaitzen ari dela.
Ez dute, ez da hori esan behartzen nuena, zen hori? Zer zen esan behar nuena? Ez, berdin dio. Zuk gauza oso interesgarri bat esan duzu, eta uste dut denbora udala, hori esateko. Aipatu duzu bigarren soldata hori, eta uste dut hori dela, ez da, itzulpenaren sekretua, aberats batekin ezkontzea, ezakite, kasu guztietan horrela de, baina 80 bai. Tira, funtzionaria badira ere balio du, Ez dira aberatsak, baina... Pues, para mí, afortunadamente, prácticamente... Nire kasuan, zorionez, nik itzuli ditudan guztiak, hilda zauden, beraz ezin ziren nire lanean sartu, ezin zuten muturra sartu nire lanean. Gainera, ezakite, niri behin bakarrik egokitu zait, biziri dagoen idazle baten obra itzultzea, Songarikano zen, eta euskaratik gaztelaniara itzuli nuen. Eta hor bai egin genuela nola baiteko elkarlana. Berak nire itzulpena birpasatu zuen, nik emaniolako, bera bi hizkuntzak menderatzen dituelako ni bezala, bera ere itzultzailea da, beraz, kasu horretan badagokio ez da, baldin bada euskaraz ezakien, egile baten kasuan, zerbait galde diezaioket, baina kasu honetan, bazegokion ez da. Baina nire gustatzen zaidana da, bakarrik egotea ordenagailuaren aurrean esaldi bakoitzak 4-5 aukera eskaintzen dizkizu. Eta niri gustatzen zait, nire aukeratzea, eta gero gaizki baldin badago, tira. Baina iruditzen zait ezinbestekoa dela eta errebindikatu egin behar dela. Errebindikatu egin behar dela argitaletxeko zuzentzailearen irudia. Zuke aipatzen dituzu, ez da, kastratzaileak direna, baina ez. Uste dut zuzentzaile onak. Beharrezkoak direla eta aldarrikatu egin behar ditugula, hizkuntza menderatzen duen zuzentzaile bat, arazoak antzematen dituen bat, nik hori benetan eskertzen dut. Bai. Ongi, denbora badoa eta 10 minutu ditugu, ikusleen artean inor galderaren batekin nahi badu, batek altxa du eskoa, pixka bat itxaron mesedez mikrofono bat emango dizuete. Buenas tardes. Bueno, primero agradeceros... Arratsaldeon, lehenik eta behin eskerrak eman nahizkizuet hitzaldiarengatik. Lehenik eta behin nire jarreratzen nun sartu naiz, baina polita izan da beti ezkutuan dagoen zerbait ona ekartzea itzulpena alegia, ezta? Eta horregatik eskerrak eman nahi nizkizuen lehenik eta behin. Eta gero baitut bi galdera edo bi hausnarketa. Bitxi egia baldin badira, esan, lasai asko. Nire ustez, hizkuntza bat itzultzen duzunean, hizkuntza horrek baditu bere irudiak, bere isiluneak, eta hizkuntza bakoitzak berezko dituen irudi eta isilune horiekin nola moldatzen zarete, nola heltzen diozue horren itzulpenari. Eta bestetik, ea inoiz izan duzuen idazteko tentaldia. Pentsatzen dut asko irakurtzen duzunean, izan dezakezula idazteko edo berri idazteko tentaldia. Eskerrik asko. No sé qué quiere empezar. Ezakit nork hasi nahi duen. Idaztari buruz, ez da, zuk. Ongi ulertu badut, galderaren lehenengo zatiak itzulpenaren mugekin du zerikusia, ez da? Eta ez diot nire lanari edo gure lanari epika berezi bat eman nahi, baina iruditzen zait egunero aurkitzen ditugula itzulezinak diren gauzak. Egunero egiten dugu talka hizkuntzen arteko horma horiekin, gauza batzuk ezin dira ekarri guztiz, ezta? Eta horrek badu edo lanak badu elementu tragiko hori, ez? Pixkanaka ikasten dugu tranpa txikiak eginez, horiek gainditzen, eta esango nuke hori dela gehien gustatzen zaidana, ezta? Eta
esango nuke askotan gure lana badela bortxazko ekintza hori, non plantak egiten ditugun, itxurak egiten ditugu, jendea pentsa dezan hizkuntza horren jartzen duena, bestean jartzen duenaren berbera dela, ezta? Hor baditugu gure estratagemak eta niri benetan zirraragarria iruditzen zait alderdi hori. Eta galderaren bigarren zatiari dagokionez, ez dakit, galderak zer ikusia zuen itzultzen duzunean berri idaztearekin edo liburu bat idaztearekin. Bigarrena baldin bada, nik tentaldi hori izan nuen, eta denborak aurrera ginala pentsatu izan dut ere hobeto dela itzultzailearentzat idaztea. Iruditzen zait idazle batek ikasi egiten duela itzulpenak eginez eta itzultzaileak idatziz ikasten duela itzulpenak egiten. Bai, lehenengo galderari dagokionez, guztiz ados nago, eta bigarrenari dagokionez nik ez dut inolako tentatirik sentitu idazle bihurtzeko. Ulertzen dut elkar elikadura bat dagoela hor, baina nik ez dut idazten, esan dezaket, ezakit, buruarekin idazten dudala. Nik ez dut sentitzen tentaldi hori esertzeko eta benetan zerbait idazteko. Buruarekin bai, ez, badago hor joera hori. Niri egia esan ez zaite zer bururatzen. Nahiko lan besteak idatzi dutena itzultzearekin. Eta indarkeriarena parte hori egia da. Eta nik askotan izan duan tentaldi izan da jartzen zuenaren kontrakoa idaztarena, ez da? Kontrakoa jarriko dut eta inor konturatzen den. Inoiz ez dut proba egin, ez naiz ausartu. Pena da. Baina jatorrizko hobetu behin. Gaur El Correon elkarrizketa bat, egin ziguten elkarrizketa bat argitaratu dute, uste dut oso ongi zegoela, ez da, gubioi egindako elkarrizketa bat zen, eta kazetariak galdetu zidan, ea inoiz hitzen bat asmatu behar izan nuen, edo esaldi berriren bat jarri, edo horrelako zerbait, ez da, horrelako bitxikeriaren bat ea gertatu zitzen, eta nik esan asmatu egunero egiten dut. Nola baite horri biltzen gara inventatzen, ez da? Zehazki euskerara hori egitea, ezakite, uste dut oroar denok egiten dugula asmatzearena. Eta behin gertatun zitzaidan bazegoela gauza bat, eta irakurri nuen, eta aztertzen nuen, eta, kontatu nion zer gertatu zen, baina berak ez du guztiz azaltzen zer gertatu zen. Nik testu labur bat nuen, Edgar Allan Poeren ipuin bat itzultzen nintzen, eta bazen benetan terrorezkoa, izugarriena bazen. Eta narratzaile protagonistak burua galtzen du, beste askotan gertatzen den bezala, eta azkeneko paragrafoan ulertzen du, badago bere lehengusinaz maite minduta, bere lehengusina Berenizez gaixotu egiten da, bere edertasuna galtzen du, eta geratzen zaion gauza eder bakarra dira bere hortzak. Eta narratzailea obsesionatuta dago bere hortzekin, bere hortz ederrekin. Eta azkeneko paragrafoan hil egin da, Berenize, eta norbaitek bere hilobia profanatu du. Eta berak orduan ikusten du, odola duela, bere arropetan, lokatzez, zikinduta dagoela, eta kutxa txiki bat du. Kutxa txiki hori irekitzera doanean, erori egiten da, ireki egiten da, eta ateratzen dira 32 gauzatxo zuri eta kirurgiarako tresna batzuk. Eta ipuinak sekulako tentsioa eta terrorea ditu, gero eta handiagoa da. Azkeneko esaldiraino gorantzko joera hori du. Eta orduan da, jakiten dugunean, berak atera dizkiola hortzak seguruenik bizirik zegoenean. Zer gertatzen da? Ingelesaren egitura, badela
kasu honetan gaztelaniaren antzekoa, hizkuntza erromantzen antzekoa, subjektua, objektua, eta beste egitura bat du euskararenarekin alderatzen badugu. Eta askotan honekin kexatzen gara. Euskararen egitura ez da horrelakoa. Eta ni ari nintzen, euskaraz idazten, eta konturatu nintzen, euskaraz, hortzak zeudela amaieran. Ez paragrafoaren amaieran, ez, zeharka. Aipatutako hortzak amaieran geratzen ziren. Duela 30 urte, bakarrik nengoen ordenagailuaren aurrean, eta ez nion inori esan, baina nik gogoratzen dut, zer nolako gogobetetasun sintaktikoa sentitu nuen esan, poek ikusi izan balu, jatorrizkoa hobetuta euskaraz, berriro ere gaindituta. Ezinezkoa zirudiena eta zer hizkuntzatan eta euskaraz gainera. Beraz, baditugu abantailak. Ez dakit badaukagun denbora beste galdera bat egiteko? Bai, bueno, hemen zaudetenez, zalantza bat, komentatu nahi zuet, irakurtzen nuen batean gertatu zitzaidan, eta saiatzen ari nintzen zein zen artikulua, Baiden bere karguaz jabetu zenean, poema bat irakurri zuen, poeta gazte bat, emakumea, feminista, Afrikako diasporari buruz hitz egiten duena, eta artikuluan aipatzen zen itzulpen desberdinak egin zirela, Europan itzuli zuten, eta aipatzen zen hurbilpen desberdinak egon zirela, eta Europa iparraldeko herrialderen batean, ez naiz gogoratzen non, itzuli omen zuten 3 emakumek, eta haietako bakar bat zela arrazializatua. Eta Espainian, adibidez, gizon batek itzuli zuela heteroa edo nahi zuena, eta gogoeta bat egin zen hurbilpen desberdin horiei buruz. Orduan, zuek asko hitz egin duzue formari buruz eta gustatu zait. Galdetu nahi nuzuen, impostura bat, gaur egungo impostura bat, iruditzen ote zaizuen hori, edo batzuetan, zer uste duzuen horretaz? Tontak ere bat iruditzen zaizue, interesgarria, zer pentsatu ematen dizue, nik ez daukat bat ere garbi. Irakurri nuenen, interesatu zitzaida, baina ez daukat erantzunik. Nik oso zilko nintzen, irizpide hori erabili izan balute, bai? Aldamenean funtzionario bat ez badaukazu, eta, zu ere bai. Eta zu, seguraski, ez? Ez dakit nondik doan kontu hau. Hau da, poema gizon batek itzuli zuen, emakumea izan da idazlea, gainera afroamerikarra. Uste dut entzun nuela kontua, muturrera eramanez, berak itzuli behar zuen, idazleak berak noski. Hau da, baldintza baldin bada hori guztia, ari horretatik tiraka. Hori beste Pandora kutxa bat da, eta ez daukagu astirik horretarako. Nik uste dut erreakzio hori, Amanda Bormanena, orain batez ere estatu batuetako kulturan, dauen obsesio bati erantzuten dio, mundua ulertzeko modu hori inposatu egiten zaiola, beste guztiei, korok dioen bezala, bakarrik ez dakit nolako ezaugarriak dauzkaten pertsona batzuek, bakarrik itzuli baldin baitzekete antzeko ezaugarriak dituzten pertsonak, orduan ez zinezkoa izango litzateke zer itzultzea, benetan erokeria bat izango litzateke ez luke inolako zentzurik, ez da bizitzeak ere. Nik nolabait parte hartu dut, alako jaberduera pixkat ludiko batean, Europako itzultzaile batzuek,
jolastu dute poema bat sortzeko rap batekin amandako armani erantzunez. Nik ez errumanieraz, baina bai pertsona batek egin du errumanieraz. Esateko gauzak ez direla horrela planteatu behar. Arazoa ikusteko modu bat dela, baina niretzat hori inposaketa kultural eta politiko bat, erabaki politiko bat dela. Eta ez nagoera ados. Ez dut uste, emakume batek itzuli behar dionik, edo koloreko pertsona batek edo homosexual bati beste batek. Ez dut uste, literatura ez doala hortik, nire iritziz behintzat. Bai, ados nago. Ederki, bukatu zaigu denbora, beraz eskerrik asko guztiei, eta eskerrik asko zuei, Javier, Marian, Koro, eta, hemen jarraitzen du, gotun zuriak aurrera, ondo pasatu.